Atzo bizi izandako egun bereziaren ondoren, ba, Euskal Herria bildutik, egia esan, barrutik ateratzen zitzaigun ere premia, ba, ausnarketatxo bat egin beharrarena, eta ba, bueno, gizarte osoarekin e, partekatu nahia baita ere, atzoko gizakateak e, zer esan nahi duen, zer utzi digun guztioi, ez da, bezala horren, e, horren inguruan. Batetik, bueno, emozioaren eta elkartzearen une bat izan zelako, eta hori guztion baitan geratuko da, eta balorazio politikoak eurak baino sakonagoko zerbait ere e, utzi zuen atzokoak eta hori oso presente izan behar dugu. Horregatik ez dago soberan e, esatea ba, gertaera historikoa izan zela atzokoa badakigu hitz hori ba, askotan erabiltzen dela baina egia esan ba, atzoko egunak merezi du kalifikatibo hori mugarri bat bezala geratuko da ekainaren sortzia Euskal Herriaren historia garaikidean. Ez daukagu salantzarik. Zergatik, batetik mobilizatutako herritar kopuru itzela izan zelako, eta bestetik, gainera, durango ta iruña lotu genuen e, pertsonen artean anistasuna, e, sekulako anistasuna zegoelako. Horrela bada, lehenengo tabat, zorionik beroenak, gure esku dago herri ekimeneko Ba, lagun guztiei atzoko egunaren antolakuntzan eh, aritu diren guzti guztiei eta nola ez sorionak ba bueno ba geure buruari, han egon ginen ba eunda berrogeita marmila, euskal herritarrei, ez. Atzoko mobilizazioan baina baita ere aurreko hilabetetan herri zerri garatu den eh, dinamika indartsuan horixe da azpimarratu nahi duguna. Protagonismoa herritarrek hartu dutela, ez. Siglen gainetik amarna milaka lagunek osen adierazi dute gure geroa erabakitzeko eskubidea dagokigula, Euskal Herritarroi dagokigula eskubide hori, eta beraz mobilizazio erraldoi bat izan da, baina zeren inguruan aldarrikapen demokratiko, guztiz demokratiko baten inguruan. Hori, atzo, atzo nola ere, ba gailurra ikutu zuen, baina alde aurretik eh herri zerri egindako lanari ere ez genioke eh, baliorik kendu behar. Atzoko mobilizazioaren leloak bikain laburbiltzen du gure ustez aldarrikapena bera eta oso simplea bezain sakona dela deritzugu. Gure esku dago euskal herritarroi dagokigu gure herriaren geroaren inguruan erabakitzea, erabakiak hartzea. Beraz, Euskal Herria Bilduren iritziz atzoko egunean, Euskal Herriko eragile guztiok izan gara interpelatuak. Erritarrek interpelazio zuzen bat egin digute. Beintzat gu horrela sentitzen gara, eragile politiko bezala, interpelatuak, modu zuzenean, erabakitze eskubidearen alde, eh, jarduteko deia egin zaigu, gure esku dagoen eskubide bat gauzatzeko bidea egin dezagun. Deitu zaigu eta interpelazio hori Euskal Herria Bilduk nola ez bere egiten du, gure gain hartzen dugu. Herritarrek atzo lusatutako mesu hori jaso eta gure konpromiso osoa adierazten dugu erabakitze eskubidea gauzatzeko gure esku egon daiteken guzti-guztia jartzeko. Zalantzari gabe atzoko mobilizazioa gure ustez ez da egun bateko lorea izango, gure ustez poso haundia utziko du eta poso horren esanai sakona, esanai gizatiarra, esanai politikoa ere denborarekin e, uste dugu joango garela ikusten eta ikutzen ere, eta Euskal Herriaren erabakitze eskubidearen inguruko estabaidan Saieste zeina izango da atzoko gizakatearen erreferentzia, eunda berrogeita mar mila erritar oiei esker. Beraz, eh, ba, azken esaldi batekin labur bilduko genuke atzo osatu genuen giza katea ez dadila eten. Horiz izango da gure aldetik hartuko dugun kompromisoa.